entzuten duzuena senpereko himnoa da, larreko kasmatua, nekazaria eta bertsolaria zen, sensibilitate handikoa. Jean-Pierre Sudra istilarte larreko zenaren jakitatea handia zen, matxinira bola bertsolaria ezagutu zuen, baina handira handira teldurik, gero eta neke gehiago, baina urteak ez dira alferrik iragan, bertso sakon bezain maitagarriak asmatzen aritu da, eta 160 perla bildu eta gertu dituzte berriki, mende oso baten ispilua baitira. Euskara, laborantza, politika, erriko gertakari guziak, erretor sartzia, bere lagunen eskontzak, laborarien kezka guziak, ora zinez, etnografian aldetik uste dugu obra biziki baliosa dela. Jean-Pierre Sudra istilarte larreko badoa, baina bere obra gelditzen da, bertsolaritza molde atsegina, Euskal Herria ezagutzeko.